Gaur feministen eguna ospatzen da Iruñean eta zelako giroa topatu dugun Jarauta kalean. Ikusi, ikusi. Gaur feministen eguna ospatzen da, zergatik da garrantzitsua aldarrikapen hau egitea. Bueno, ba, urte osoa pasatzen dugulako lantalan, borrokan, eta pues, ospatu behar dugu ere hemen gaudela, asko garela, eta oso ongi pasatzen dakigula. Argi dago, emakumeak gure artean egoteko espazioak behar ditugula, autodefentsa feminista espresio beste espresio bat da horrelako egunak antolatzea, autogestioz. Zer eta modu hobeagoa, ba, jai geiroan gure aldarrikapena kalera ateratzea eta ikustaraztea, ez, emakumeak kaleak hartu behar ditugola eta hemen gaudela jaiak ospatzeko. Eta guretzat gaurko eguna, bada, liberazio egun bat ere bai, gure artean disfrutatzeko. Eta nora uztartzen da feminismotik jaia eta aldarria? Argi dago horrelako espazio alternatiboak eraikiz, ez? Espazio seguruak direnak guretzako, baina batez ere gozatzeko espazioak direnak. Aldarria oso beharrezkoa da batez ere jaietan eta zeresanik ez San Ferminetan. Eraso pila badaudelako eta oraindik ere aldarrikatu behar dugulako jaia gurea dela, kalea gureak direla, taberna gureak direla, peña gureak direla. Bai, komunetan, gehien bat, borrokatzen gure espazioa kostatzen zaielako gizonezkoei oraindik bere privilegio hori askatzea. Normalean San Ferminak bezalako jai tradizionalak nahiko patriarkalak izaten dira, zer egiten da hori aldatzeko? Ba, saiatu elkarlanean, ez? Ba, gitarau alternatibo bat sortze. Bestelako eskaintza batzuk eginez. Eta sortzen ditugula gune seguruak eta segurtasun hori babesten dugunok eta nahi dugunok ba eskertzen dugu asko. Horrengo udazkenean Euskal Herrian greba feminista egingo da eta hau zer da pixka bat berotzen joateko entrenatzeko edo? Bai, bueno, urtero egiten dugu feministon eguna, ez, San Ferminetan, baina, bueno, baita ere aurtengoa berezia, ba, hor greba daukagulako eta berotzen joan behar garelako, ez, guztia grebara animatzeko. Bueno, behintzat sare bat sortzeko eguna, harreman batzuk egitekoak eta batez ere motibatzeko eguna. Gora borroka feminista! Jaia borroka ongi pasatzeko gogoa eta libreak izateko desioa. Hau guztia bildu dute Feministok Fest gaurko egun berezian. Eta orain denak elkarrekin bultzadak batu eta salto egiteko prest. Gora borroka feminista!